Xavier. Arratsaldeon, ongi etorri. Arratsaldeon. Xavier, zuk Agatha Christieren eleberriak euskaratu dituzu, zein zehazki? Bueno, bi eleberri zehaztu itzuli ditut, bata Heriotza Nilo ibaian, eta bestea Hilketa lokartua. Horrondoan ekarri dituzuna dira, ezta? Hauexek, bai. Hortxe dituzu biak, ezta? Oda bat, lehenbizikoa, Heriotza Nilo ibaian. Heriotza Nilo ibaian. Odoltanta eta guzti. Bai. Eta bigarrena da Hilketa lokartua. Bai. Baita hemen itzal misteriosu bat eskainaren gainean. Zer dira, Marpel edo Poirotenak? Bana, hau Poirotena da, eta hau Marpel andereñoarena. Erki. Eta zuretzat Agatha Christieren obra euskerara itzultzea, zer da, zer suposatzen du horrek? Bueno, niretzat poza handia izan zen, eta neurri batean ohore bat, ez? Ni betidanik oso Agatha Christie zalea izan nintzen, eta naiz. Eta, bueno, nire ustez, denbora luzez euskeraz Agatha Christieren eleberririk ez egotea penagarria zen. Eta horregatik, niretzat oso pozgarria izan da, gainera, Agatha Christieren oso fan, oso zalea izanik, itzulpen hauek egitea. Eta nola etorri zitzaizun aukera? Kontua da, ni itzultzailea naiz, Nafarroko Parlamentuan, eta nik ezagutzen nuen Xabier Olarra, Euskal itzulpengintzaren munduan erreferenteetako bat, berak garai hartan eramaten zuen Igel argitaletxea, eta, ez dakit, gaineran, Iruñean, itzultzaile desberdinok, erakunde desberdinetan aritzen garenok, badaukagu harremanik eta afariak eta denetatik ere egin izan ditugu. Eta ez dakit, giro horretan aipatu nuen eta bazekiten ni oso ingeles zalea orokorrean, kritikoa, baina orokorrean ingeles zalea, eta zehazki Agatha Christie zalean nintzela. Eta orduan, halako batean, Xabier Olarrak proposatu zidan itzulpen hau egitea. Lehenbizi, eskatu zidan beste itzulpen baten zuzenketa lanak edo egingo nituen. Eta atseginez, eta ondoren proposatu zidan Heriotza Nilo ibaian. Eta zergatik Agatha Christie, zergatik zara hain zalea, zerka erakartzen zaitu? Niri iruditzen zait Agatha Christieren produkzio literarioak azken batean Ingalaterrari buruzko irudi bat, esan genezake marka Ingalaterra, beste herrialde batzu ez esaten bezala, sortzen edo eraikitzen asko lagundu duela. Ez naiz esaten ari noski irudi hori erreala denik, baina nolabait Ingalaterrari, ingelestasunari, Ingalaterrako bizitzari buruzko estereotipo batzuk sortzen izugarrizko garrantzia izan zuela Agatha Christieren obrak. Eta zer gertatzen da, niri estereotipo horiek guztiak izugarri gustatzen zaizkidala. Gustatzen zaizkit mantsio horiek, etxe luxuzko landa etxe horiek, erdi gotikoak, erdi viktoriarrak, denetatik egoten da. Ingalaterrako giro lanbrotsua, misteriosua, guztiak laguntzen du, halako estetika bat eta halako mundu bat, gutxienez ere irudimenean sortzen. Gero Ingalaterrara joan nintzenean, aukera izan nuen ikusteko, dena ez dela horrela, eta jende guztia, ez dela mantsioetan bizi. Ez noski. Eta ez daukala zerbitzaririk edo etxezainik bere esanetara, ez? Baina, orduan oso horren zalea izan naiz. Eta giro hori guztia euskarara ekarri alizatea eta euskaraz irakurtzea, zorte handia da, ezta? Zorte handia, eta nola gainera niri hori gustatzen zitzaidan, badakizu, hemen edozein lan motivazioz egiten baldin baduzu, ez da hainbesteko lana, ez da? Eta nire kasuan horrelaxe izan zen. Orduan, zuk motivazio bat daukazunean, lana da, baina ez da hainbesteko lana. Orduak berdin sartu behar dituzu, baina gustora egiten dezun zerbait denezkero, oso gustora egin dituen, biak. Aizu Xabier, zuk Agatha Christieren biografia irakurria zenuen aurretik, eta hor bere bizitzan badago pasarte misteriotsu bat. Kontatuko diguzu?
Bai, eta gainera, Agatha Christieren bizitzaz jarduten diren aditu guztiek beti aipatzen dute, ez? Agatha Christiek bi senar izan zituen, lehenbizi Archibald Christie, uste zuela izena, eta berarekin ezkondu zen, baina dirudienez bere senarrak engainatu egiten zuen. Eta une jakin batean, dibortziatu behartzela, uste dut, iragarri egin ziola. Ez zela izan gauza adostua. Eta hori izan zen, 1926 urtean, pixka bat kokatzeko. Orduan, Agatha Christieri gertatu zitzaion alde batetik senarrak utzi egin zuela. Eta bestetik baita ere bere ama gutxi gora bera garai horretan hil egin zen. Orduan berari pilatu zitzaizkion HKB iturri bat baino gehiago, HKB potolokoak, ez? Eta berak kontatzen du bere autobiografian nola joan zen bere familiaren, bere haurtzaroko etxera, une jakin batean, ja, dibortzio tramite horietan zebilela, eta bere ama hil ondoren, bere amaren gauzak jasotzera, bere familiako, haurtzaroko gauzak jasotzera. Eta horrek noski asko hunkitu zuen, eta asko tristezia sakonean sartu zuen. Eta gero ja ez du autobiografian horren aipamenik egiten, baina zer gertatu zen jarraian? Jarraian gertatu zen Agatha Christie desagertu egin zela, errealitatean, desagertu egin zen, bere autoa agertu zen bide bazter batean, landa eremu batean, baina Agatha Christie ez zen agertzen. Orduan, garai hartako, berriro diot, 1926, abenduan uste izan zela, garai hartako ingeles agintariek, ordura arteko bilaketa, esan dut, Ingalaterra mailako, bilaketa masibo handienetakoa abiarazi zuten. Eta ez zuten aurkitzen, eta handik 10-15 egunera aurkitu zuten non eta Ingalaterraren iparraldean, Harrogate izena duen hiri batean, han badaude bainuetxe batzuk, dirudinez hango lurrazpiko urak oso osasungarriak direlako, eta bainuetxe batean, han izen emanda zegoen, eta ze izenekin, eta bere senarraren amorantearen izenarekin, hain zuzen ere. Bai. Orduan, horri buruz gero, egon izan dira, berak esaten dudan bezala, bere autobiografian ez du horri buruzko azalpenik ematen, baina, hor, noski, teoria ezberdinak daude, amnesia episodio bat izan ote zuen, hain kordokatua, hain astindua, mentalki, amnesia izan zuela. Baita ere, beste batzuk esan izan dute hori guztia izan zela trikimailu bat, ordurako ja novelak idazten hasi zen, eta orduan hori trikimailu bat izan zela, ospea eta lortzeko, eta gehiago saltzeko. Bueno, hor dago. Argi dago Agatharen bizitza ere, une batez behintzat bere eleberriak bezaine misteriotsua edo izan zela, eta badakizula desente berari buruz. Baduzu besterik esku artean? Bai, beste libururik? Bai, hau da, Hilketa lokartua, eta hau ez da gertatzen Niloko lurralde misteriotsu eta eksotikoetan, hau Ingalaterran gertatzen da, baina badauka honek etxe ingeles pixka bat beldurgarri, pixka bat zirraragarri, horren kutsu hori. Eta hemen protagonista da, senar emazte ezkondu berri batzuk dira, eta etxe bat erosten dute, Ingalaterrako kostaldeko, herri polit, moñoño ingeles horietako batean, etxe bat erosten dute eta bertara joaten dira bizitzera. Baina neska protagonista Gwenda, gertatzen zaio, iruditzen zaiola etxe hori ezagutzen duela zerbaitetik. Bere bizitzan txikitatik edo ezagutzen duela. Eta momentu batean, oraindik ustez, etxe horretan egon gabea zen, baina halako batean berak espero du, bai, uste dut hemen ate bat irekita, halako koloreko, pareta, edo halako hormako pareta, eta irekitzen dut, egia da.
Badaki zer dagoen, nola asmatu ezta? dut, hau, ni teorikoki ez baldin naiz etxe honetan inoiz egon lehenago. Eta bueno, hortik aurrera hasten da oroitzapen joko bat, eta oroitzapen gainera beltzak hilketa bat. Kasu honetan bai, spoilerrik ez dula egingo. Beste hilketa bat, ez beti dago hilketa bat, ezta?